Antxume Bizardunak. Behin batean baziren hiru antxume, mendi baten gailurrean bizi zirenak. Antxume bizardun txiki bat, antxume bizardun ertain bat, eta antxume bizardun handi bat. Antxume bizardun txikiak bizar txikia eta adar laburrak zituen. Antxume bizardun ertainak bizar ez handia ez txikia eta adar ez labur ez luzeak zituen. Antxume bizardun handiak bizar handi handia eta adar luze bihurriak zituen. Egun batean, hiru antxume bizardunak menditik jaitsi ziren. Ibaiaz beste aldean, belardi berde-berdea zegoen. Baina hara iristeko zubi bat zeharkatu beharra zegoen. Zubiaren azpian, ogro ikaragarri bat bizi zen. Hanka iletsuak, indartsu baten besoak eta sudur izugarria zituen. Gaiztoa zenez, gau eta egun zaintzen zuen zubia eta inori ez zion pasatzen uzten. Antxume bizardunek bazuten ogroaren berri, baina belardi hark hain itxura ona zuen ogroa engainatzea erabaki baitzuten, eta hara joan ziren. Lehenbizi, antxume bizardun txikia iritsi zen. Bere bizar txikiaz eta adar laburrez, apatzez, hots hau egiten zuela. Tipi-tapa, tipi-tapa. Ia zubiaren erdian zebilela, ogroa agertu zen. Nor dabil tipi-tapaka nire zubian? Antxume bizardun txikia. Jan egingo zaitut. Oi, ez, oraindik oso txikia naiz. Itxaron antxume bizardun ertainari, ni baino gizenagoa da eta. Hemendik inoiz ez da inor pasatu, baina antxume bizardun ertain honekin gehiago jan ahal izango dut. Segi, segi. Eta antxume bizardun txikiak zubia zeharkatu zuen. Hurrena, antxume bizardun ertaina iritsi zen, bere bizar ertainaz eta adar ertainez, apatzez, hots hau egiten zuela. Txinpi-txanpa, txinpi-txanpa, txinpi-txanpa. Nor dabil txinpi-txanpaka nire zubian? Antxume bizardun ertaina. Jan egingo zaitut. Oi, ez, oraindik ertaina naiz eta. Itxaron antxume bizardun handiari, ni baino askoz ere gizenagoa da eta. Ogroak ufaka egin zuen. Oso gosetuta nagoenez, itxarongo dut eta ase arte jango dut gero. Segi, segi. Eta antxume bizar handia iritsi zen, bere bizarra handiaz eta adarra handiez, apatzez, hots hau egiten zuela. Txinkulun, txankulun, txinkulun, txankulun, txinkulun, txankulun. Ogroa berehala agertu zen. Nor dabil txinkulun txankulunka nire zubian? Antxume bizardun handia! Bada, jan egingo zaitut. Ezetz sortu! Ogroa haserre zubian saltoka hasi zen. Orduan, antzume bizardun handiak burua makurtu, ufaka egin eta egin ahal guztian ogroari oldartu zitzaion. Halako talka egin zion, airez aire bidali baitzuen, eta ogroa ez zen berriro itzuli. Antzume bizardun handia, antzume bizardun ertainaren eta antzume bizardun txikiaren ondora joan zen. Belar asko jan zuten eta hiru antzume bizardun ikaragarri handiak egin ziren.